Les hommes et les petits, les hommes et les petits. Papa, pipi, papa. Très Marguerite, Igor, Nostalieri, Bona Ouvrou. Ona etorri gara arredadegen parte hartzera, gure kilometroa egitera bretoieraren aldez eta gure sustengoa adieraztera. Ara, urtez sortu da elkartasun sare bat, guta bretoien artean, eta beraz hizkuntzarekiko berborroka eramaten baitugu, ba, normalizitzaigun aiei sustengoa erakustea. Susten gatu nahi dugulako ere Bretainiak hizkuntza, guretzat importantea baita hemen izaitea, parada ukan dugu, beraz autobusez dingira eta aste burua pasako dugu jedadek sustenkatzen. Eta ikustea ere, zer den kanpotik ikusia, korrika bat bizitzea ere.